Arrasate Aspasek 10 urte bete ditu eguneko zentroak eta gu bertara gerturatu gara beraiekin batera festa eguna ospatzera. Bertako erabiltzaileekin, langileekin, Aspaseko arduradunekin guztiekin izango gara egun handi hau ospatzen. Daniela, zorionak, Aspasek 10 urte bete ditu Arrasaten eta ospatzen harrapatu zaituztegu. Bai. Zer moduz dijoa, 10. urte hurren hau ospatzean? Oso ondo. Gustora zaude orduan? Bai. Zeu zara Aspase Arrasateko erabiltzaileetako bat, ezta? Bai. Eta zer egiten duzuzuk hemen, Arrasateko Aspase egoitza honetan? Goizetan aiaikien naizenian, lehenengo gauza ikioten da txaketia itxi, eta gero bat lagundu batzutan gauzak itxitan nire lekuan jarri. Eta gero, segun egunetan laguntzizat pertsona bateri edo Sandrari badirua jartzen. Eta azten naiz nire lan aiken, laganderixan eta gero zizterian. Gaurkoan? Gero arropa doblaiken eta bere lekuan jartzen. Gaurkoan baina lan horiek alde batzera utzi dituzue, festa eguna delako, pozik, 10 urte bete dituzuelako. Bai, oso pozik. Ikusi ditugu bideo batzuk egin dituzuela, bertako presidenteak eta arduradunak ere hitz batzuk botatzera etorri dira, eta zeuk bertako erabiltzaile moduan ere, hunkituta, ibilbide honetan zehar zuk nola bizi izan duzun Aspase Arrasate hau hitz batzutan esan duzu, ezta? Bai. Zer kontatu duzu hitz horietan? Ze ikenun egunero, zelan egoten garen eta ze ekitaldi ezberdin ikendun. Eta baita zuk hemen lagun pila baduzkazula. Bai. Jose Luis, Aspaseko helduen zerbitzuko arduraduna zeuri ere zorionak, 10 urte betetzen dituelako Aspasek hemen Arrasaten. Bueno, nik zoriona bai, eskerrak Arrasateko herriari hemen hartu gaituelako, eskerrak hemen Arrasaten ere zenbait erakunde zuek eta guztiak lagundu egin digutelako, eta guretzako oso garrantzia handia du, azken batean hori egiten digu gizarteratze prozesu batean parte izatea eta komunidadean barneko parte bat izatea. Gaurkoan ospakizun eguna da, baina ibilbide honetan 10 urte hauetan lan handia egin duzu zuek atzean. Bai, nik uste dut lana, garrantzia handiko lana, azken batean persona hauekin eta persona bezala gu sentitzea eta lan egitea beraiekin, eta beraiekin proiektu bat osatzea, dificultade edo gehiago dauzka, ezta? Eta hori, alkarrekin lana egin da, lortzen dugu. Azken batean betu, gure sustraia da pentsatzea, hauek bere gaixotasuna dutela, baina ez diela persona direla, eta persona bezala bere eskubideak bermatu behar ditugula, eta bere iztakera gizarteratu egin behar dugula. Gaurkoan zuk aipatu duzu, pertsona dira denok bezalakoak, hementxe elkarlanean jende pila bat bildu zarete, beraiek ere beraien sentsazioak adierazi dituzte hitz batzuekin, bideo batzuk ere ikusi, beraientzako ere horrelako egunak garrantzitsuak dira, ezta? Nik uste pixkate urduritasunekin bizitzen duela, baina nik uste pozik daudela, beraiek ere gaur egin degun honetan parte izan dielako, eta beraien ere nola antolatu egun hau beraiek egin dute, beraiek eta profesionalak eta ni eta familiak. Nik 11 urte ditut Aspasen, eta Arrasate izan zen nire lehenengo proiektua. Eta sentido hortan posak, 10 urte pasatu dira, azkar egia esan da, eta ikusirik ze pozik dauden bai erabiltzaileak eta bai familiak batiz bat, guretzako posa handia. Azkar pasatu den denbora dela aipatzen duzu, baina denbora horretan, ibilbide horretan lan asko egin duzu, ezta? Gaurko egun honetara iritsi arte. Bai, batiz bat bertako langileak eta arduradunak eta erabiltzaileak. Azkenean gure helburua da gizarteratzea eta, Arrasateko kaleetan eta Arrasateko txokoetan egotea, eta uste hori lortu dugula berai esker. Hemendik aurrera ere lanean segiko duzue poliki-poliki? Bai, noski, lanean segituko dugu,
eta, bueno, jak aukera daukaten zuen bitartez, Arrasateko herriari alde batetik eskerrak eman, benetan eskerrak, zaila izan zen, oindala 10 urte, merezizun, zailtasun hori pasatzea, momentu honetan integratuta bilatzen gea eta sentitzen gea Arrasateko herrian, da sentidu hortan eskerrak, baino baita ere, deialdi bat, ez? Hemen daudela emakume eta gizonezko bizitza nahi dutenak, gure bezalako bizitza nahi dutenak, beraie beste ezintasun batzu dauzkate, asko aportatu leike gizarteari, eta gaina garai hontan dano komentatzen dugu, integrazioa, diversitatea, beraiek ondona dakite, zer zan nahi duen diversitatea, ze aportau leiken ezintasun batetik gizarteari, eta egia esan da, beraien baloreak, nahi bintzat, asko aportatzen di pertsonalki, ziur nago gizarteari ere aportatu daitekela. Gustora bertan. Bertan lagun pila bat egin dituzuzuk. Lagunek eta hemen irutzea lanen da lanien da eskola eta jutea txarlak ematea eta... Bueno, orduan lan gogor egiten duzu ezuek hemen Arrasaten, ezta? Bai. Urtebetetzea ospatzen ari zarete, urtebetetze guztietan, hortxe pastela egoten da, eta kandelari putz eginda deseo bat eskatu behar izaten da. Zuk eskatuko duzu gaur deseo bat? Nik eskatuko neukena eta eskatu bidena da, izan daixela urte gehiagoen azpaze, eta azpazea dauen transporti eta hobetzen dan, autobus zaharra dauzko eta pixkat aldatzea konbeni da. Lan asko egin duzue orain arte, eta bertan hemendik aurrera ere lanean segiko duzue, poliki-poliki, ez da? Bai, momentu honetan da aldaketa garai bat guretzako, aigea diseinatzen lana egiten arlo baten mordoska bat, eta gauza asko aldatzen daige arlo horretan. Pertsona erabiltzaile bakoitzeko plan personalak aigea diseinatu ditugu eta garatzen aigea oinarrituta bizikalitateko 8 dimentsiotan. Lantzen ditugu behaiekin, familiekin, profesionalak, lan oso polite da, nahi deuna da, albada behaiek gero eta aldan hoberen bizitzea, ez da. Bestalde, dazkeu bi erronka importante azpaze Gipuzkoan, azpaze oson. Da, bi gai enfokatu behar ditugu oso ondo, oinarte ez dienak ikutu. Bada, sexualidadea eta afektibitatea, eta bigarrena da, zahartzaron bat lortzea. Aigea lortzen, edade batzuk, oindala 10, 15, 20 urte etziena lortzen, eta hor erronka berri ditugu. Eta bi gai hoien lantzen hasi gea. Ni, enenago ni, goizarratxeta gau, narabirena, biziala sortzen hau. Momentu hunkigarriak eta politak bizi izan ditugu Arrasateko azpazeko erabiltzaile, langile eta baita erabiltzaile hauen gurasoekin. Hemen bertan daukagun liburu honetan orain 30 urte bitarteko bitxikeria jaso dituzte eta guk gurea ere bertan idatziko dugu. Animoak emango dizkiegu lanean gogor segi dezaten eta hemendik 10 urtera ere berriz ospakizun honetan bat egin dezagun.